Asteroideen antokira irterak badakizuen ondiren espazio untzietan eta sanbladan aztertu zuten jakintxuenek ebatzia zuten azalbarurako unibertsoa kuantifikaztek egun nura maitu aurretik erabaki hartu beharra izan zuten ies egin alabetan itxoin errugabeak zirela antzesteko Eta ingurura begiratu nuen ikusteko neonezko argiak nola ikun sentiratzen gintuen open esanez azkenean gizakiorok aurrekin behar dio bakarik azkeneko instantean azkeneko batxari egun nura iritsi aurretik erabaki hartu beharra izan zuten ies egin alabetan itxoin errugabeak zirela antzesteko Eta larritzen hasi zen ametxera hilen asanbladatan bi aukera soili ditut, bi aukera soili ditut erabaki bakar